Trebatzeak hobeak egiten gaitu. Formakuntza zerbitzuak. Gizakiak bere baitan du hobetzeko sena. Jakinduriaz bizitza aberastea. Formakuntzak ez du izaera abstrakturik, etengabeko presentzia du bizitzan. Baita soin hezkuntzan, osasunean, jarduera fisikoan, eta kirolean ere. Atronek 2 hamarkada daramatza pertsonak hezitzen, gizarte osasuntsu, dinamiko eta solidarioaren alde. Pertsonak bere burua jantziz ezagutzaren atea jotzen du. Ate hori, soin hezkuntzak zabaltzen du eta bizitzarako heziketara bideratzen gaitu. Soin hezkuntzik gabeko hezkuntza erren garatuko da. Haurtzarotik hasi eta batxilergoraino, pertsona etengabe ezagutza prozesuan dago. Konpetentzia garatzen ditu eta baita ohitura osasungarriak eskuratu ere. Besteekin eta besteengandik ikasten du, eta autodisziplina dauka bere formakuntzaren oinarri. Hau guztia egiten eta bideratzen jakingo duten pertsonak behar ditugu. Horregatik, etorkizunean osasun eta kirol jardueretan adituak izango diren profesionalak prestatzen ditugu. Aldi berean, unibertsitatean ere lanean dihardugu. Lehen hezkuntzako heziketa fisiko gradua koordinatzen dugu. Jakin badakigulako, heziketa fisiko berritzaileagoa posible dela. Gure baitan dugun izaera aurrerakoiak, aukera berriak sortzera garamatza. Izan ere, gizartearen etengabeko aldaketetara egokitu beharra dago. Eta horren isla dugu turismo aktiboko enpresen sortze eta kudeatze masterra. Mundu zabalean dagoena gurera ekartzen dugu. Izaera berritzailea ikur, enpresa, eskola edo erakundeek osasun eta kirol arloan duten beharrei erantzunez, beraien estrategien ezarpenetan laguntzen diegu. Gure asesoritza zerbitzuaren bitartez. Aholkatzea eta aholkua bilatzea dira aurrera egiteko giltzak. Formazio iraunkorra da Atronek duen beste ikurretako bat. Atroni ezagutzen zaion profesionaltasunarekin, biztanleria guztiari zuzendutako ikastaro, tailer, hitzaldi, biltzar eta bestelako ekintzen bitartez, ezagutza barreiatzen dugu bai modu presentzialean, zein onlinekoan. Inoiz ez da berandu gure izaera aberasteko. Hobeak izateko. Trebatzean dago gakoa.